labur badabe azkenengo urtegietan Igorren esan duan bezala, zehatuko naz azaltzen azken urtegietan Igorren martxan eukin dugun proiektu baten nondik norakoak erakusten. Igorre hemen ondoan dagoen herria da, 4.000 bat biztanledekoz, eta bera da Arratia eskualdeko herri printzipala. Zaiatuko naz batez be 2002 urtean euskera erabileran eragiteko planean burutu genduen diseinu fasea azaltzen, horrutikona garapen fasean gauz, eta horren gaineko ohartxo batzuk be azalduko dutzu edaz. Azteko azaltzea 2002an hasi zen diseinu fase hori baino lehenago aurrekari batzuk zeratik sortu zen plana. Planaren abiapuntua kezka bat izan zen. Ezagutza eta erabilen artean zegoen tarte handia. Estadistika datuak erakusten digute ezagutza 80%aren inguruan dagoela Igorren. Aipagarri da baita azken 15 urteetan lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzan euskera dela D eredua bakarrik dagoela, euskara hutsezko eredua. Aipatzea baita datu horiek hartuta, somatzen zen hainbat sektoretatik erabilera ez zela inbesteko, hau da, ezagutza datuak erakusten zigutenatik erabilera behar zeneko baino maila bajuagokoa zela. Kezko hori hainbat sektoretatik zetorren, gizarte eragileak, hezkuntza sektorekoak, eta, batez ere, hezkuntza sektorean HNP proiektuak sortu zirenetik, pentsatu zen, erabileran eragiteko neurriak hartu behar zirela. 89.000 ikasturtean batez ere, Arratia mailako HNP proiektuak egituratuta zeudenean, ikusi zen, erabileran eragiteko hezkuntza zentrotik haratago joan behar zirela ekimenak. Hau da, herrian berean eragin behar zela, eta elkar eragin bat bultzatu hizkuntza zentro eta herriaren bitartean. Aurrekari horien artean, beste datu ipagarri bat da, 2001ko urrian Soziolinguistikako Euskal Instituto elkarteak egin zuen kale erabilera neurketa eta berak eman zituen datuak. Erabileraren batez besteko 22%koa zen. Orduan, erabileren inguruko kezka horiek funtsa bazutela erakusten digute datu horiek, bai? Esan dudan bezala, 10 Igorreztarretik 8 euskera daki, baina 3 bakarrik erabiltzen duela. Hezkuntza eragileen ekimenez Igorreko udalak adostasun osoz erabaki zuen, konpromiso hartu zuen erabilera plan bat martxan ipintzeko. Azalduko zituen behin plana martxan ipini zenean diseinu prozesua nola burutu zen. 2002ko martxoan hasi ziren diseinu lanak, eta horretarako lehiaketa bidez Igorreko udalak erabaki zuen Eluiar aholkularitzari ematea planaren kudeaketa eta planaren ardura. Plan horrek, aipatu behar da, 89an Eusko Jaurlaritzak onartu zuen EBPN edo euskera bizi berritzeko plan nagusia duela oinarri gisa. Bere helburu nagusi eta helburu estrategikoekin bat egiten duela. Eta baita, bertan lantzen diren sektore eta lantaldeak eta bar. Aipatzea, diseinu prozesu hori, esan bezala, 2002ko martxoan hasi zela, eta aurrelanak zeintzuk izan ziren azalduko dizkizuet labur-labur. Batetik, lehenengo kontu izan zen prozesuaren beraren antolaketa zehaztea. Ardurak zehaztea, udaleko jarrepen batzorde bat osatzea, koordinadore bat izendatzea, eta bar. Komunikazio plan bat ere osatu zen, planaren diseinuaren hasieratik bertatik, ikusten delako komunikazioa biziki azpimarratu beharreko kontu bat dela hasieratik bertatik. Hau da, plan bat edo horrelako proiektua martxan dagoela ezagutarazi behar dela. Bigarren horrelan bat izan zen dinamizatzaile talde baten osaketa eta trebakuntza. Dinamizatzaile talde hau izan zen
giltzarri eta oso elementu garrantzitsu bat diseinu fase honetan. Hirugarren aurrelan bat izan zen lan taldeak beraiek osatzea, horretarako deialdiak egin, batzarrak egin, lan taldetara jendea animatzeko. Diseinu prozesu honetako elementurik garrantzitsuenak batzarrak izan ziren. 6 sektore osatu ziren, guztira 14 lan talde. Bakoitzarekin 3 batzar egin ziren. Lehenengo batzar baten diagnostiko bat osatu zen. Lan taldetara bertaratutakoak beraien sektorean edo beraien ingurunean edo herri maila osoan hizkuntzaren gaineko hausnarketa prozesu bat egin zuten, hau da, hizkuntza portaera eta jarreren gaineko nolabaiteko analisi bat, eta baita hizkuntzak, kasu honetan euskaren erabilerak, nolabaiteko zein alde positibo eta negatibo zituen definitzea. Diagnostiko horren ondoren bigarren batzar baten helburu batzuk planteatu ziren, hau da, alderdi negatibo horiek zuzentzeko eta alderdi positiboak indartzeko helburu batzuk planteatu egin ziren bigarren batzar horretan. Hirugarren eta azken batzarren egin beharrekoa zen ekintza batzuk zehaztea. Hau da, proposatutako helburu horiek bete ahal izateko zein ekintza planteatu ahal ziren. Orduan, diseinu prozesuan esan bezala gero sakonduko dut apurtxo bat lan taldeetan eta sektoretan, aipatzea hori lan talde bakoitzan 3 batzar burutu zirela. Bukaerako urratsa izan zen 3 batzar horretako ekarpen guztiak hartuta plan bat egituratzea. Plan bat urrengo 4 urteari begira, 2003-tik 2006-ra urteroko gestio plan bat onartuta, eta gestio plan hori bideratzeko nolaiteko baliabideen banaketa proposamen batekin. Orduan, behin txosten edo plan hori eginda, urrengo lan izan zen bera aurkeztea, herriari aurkeztea. Sektorekako aurkezpenekin eta aurkezpen publikoekin, herrira begirakoak. Eta diseinu prozesuaren bukaerako urratsa izan zen aurrengo faserako, garapen faserako antolaketa eta lehenengo lanekin hastea. Aipatzea komunikazio arlotik, esan duan bezala, ardatz garrantzitsua izan dela prozesu osoan zehar, eta komunikazio plan horren lehenengo ekimena izan zen planaren beraren irudia osatzea. Planaren lelo bat eta logo bat osatzea. Planaren leloa izan da Igorren euskeria sustarratik, eta logoa da hortxe daukazuna. Diseinu prozesuarekin segituta orain organigrama azalduko dizuet. 2002ko urtean nola garatu zen plana. Batetik daukazue goian aholku taldea ditutakoa. Aholku taldea bera, esan duan bezala prozesu honetan Elhuiar aholkularitza izan zen, teknikari bat izendatu izan zuen proiektu honen jarraipenerako, eta lan talde bat egon zen honi begira. Koordinatzaile bat egon zen baita, gutxira bera hau dena lotzeko, jarraipen batzorde bat, hau da, udaleko ordezkari politikoek osatutakoa, planaren nondik nolako nagusiak zehaztu, ebaluazio bat eta jarraipen bat egiteko, eta gero baita planari babes politikoa emoteko, ezta? Talde dinamizatzailea, lehen esan duena, 17 igorreztarrek osatua, eta lan taldeen egin beharrekoaz eta arduratu zena. Lan taldeak esan bezala 6 sektoretan banatuta egon ziren. Lehen aipatu duen bezala, EDPN-en aipatzen diren sektoreak. Eskuinetik hasita aipatzea lan munduaren sektorea. Bertan, lan talde horretara hurbildu ziren enpresa, kooperatiba eta sindikatutako ordezkariak. Bigarren lan talde bat zerbitzu publikotakoa, udal, mankomunitate, osasun zentro, kiroldegi eta adarreteko langileak. Hirugarren lan taldea merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuena, dendari, tabernari, banketxetako langileak eta bar. Laugarren lan taldea elkartena, kultur, kirol eta aisi elkarteak. Bosgarren sektorea hezkuntzarena. Hezkuntzaren sektorean bere aniztasunagatik erabaki genuen 5 lan talde, 5 lan taldetan banatzea sektorea. Horrela, 5 lan talde horiek izan ziren guraso euskaldunena, guraso eraldunena, ikasleena, DBH-ko ikasleena,
irakasleak, lehen eta bigarren hezkuntzako irakasleak, eta euskalduntzea alfabetatzean dabiltzan ikasleena. Eta amaitzeko iritzi publikoa ditu genion sektorea edo azkenean herritarrak beraiek. Kasu honetan lantaldeak adinaren arabera banatu ziren. 17-25 urte bitarteko gazteena, 25-35 bitartekoa, 35-50 beste bat, 50 urtetik gorakoena, eta azkenik 25 urtetik gorako erdaldunena. Aipatzea orduan organigrama hau edo lantalde hau guztia 2002ko martxotik 2002ko abendura bitartean martxan egon zela. Hau da, diseinu fasea bera iraun zuen bitartean. Zergatik sektore hauek eta lantalde hauek? Bueno, sektore estrategikoak direlako, euskaren erabilean sustatzeko sektore estrategikoak. Sektore horiek eta lantalde horiek banaketa egiteko oinarri hauek eduki genituen kontuan. Hizkuntza ohitura ezberdinak dituztela, hizkuntzaren transmisioan eragin izatea, eta beste aldetik herritarrei zerbitzua ematea. Azpimarratzekoa, lehen esan bezala, diseinu fase honetan parte hartzera egin zuelako dinamizatzailearen taldearen lana. 17 herritarrek hartu zuten parte dinamizatzaile talde honetan. Lehenengo beraiek jaso zuten trebakuntza bat, beraiek bizi izan zuten prozesu hori, gero lantaldetan eman zutena, eta, aipatzea gero baita batzar bakoitza baino lehenago prestakuntza batzar bat jaso zutela, eta beronen ostean balorazio batzar bat. Hau da, hurrengo aurrera begira edo, ekarpenak egiteko. Eta baita komunikazio planean ere, parte hartu zuten, datak ebazteko, parte hartu, laguntza emateko, eta bar, eta bar. Azaldeko dut orain, diseinu faseko metodologia nolako izan zen. Metodologia, deitu edo metodologia parte hartzailea, deitu edo parte hartzea eragiten duen metodologia. Hau da, ez da ara aurre hipotesi batzuetatik edo abiatu, plan osoa, batzarretan bertan argitaratzen ziren edukitatik eta abiatu da, hau da, eraikuntza kolektiboa, eta personak beraiek izan dira oinarri plan honetan zehar. Orduan, lehen aipatu ditudan 3 batzar horiek ez dira izan batzar hartzaile emoile zentzuan, baizik eta tailer moduan edo egituratu dira. Horregatik berrio diot dinamizatzaileen lan azpimarratzeko izan dela batez ere parte hartze horretan sakontzeko eta batzar bakoitzan egin beharrekoak eta behar bezala burutzeko. Metodologiaren gainean azalpentso batzuk gero. Batetik, metodologia horrek gure ustez parte hartzera egiten duela, hau da, lantaldera gutzen duen jendeak prozesua bera bizi egiten duela, eta horrek eragiten duena da ekarpen mailan eta sakontzea eta ekarpen aberatsagoak egin alizatea. Metodologia bibentziala dela, hau da, bizipen personaletan oinarritzen dela. Talde izaera sendotzen duela metodologiak, hau da, lantaldea berak gero eragite lana egin alduela bere ingurunean. Denen artean eraikitako prozesua dela, hau da, hasieratik bertatik diseinu planaren diseinuan bertan jendeak parte hartzen duela. Eta gure ustez gero oinarria aldaketa eragiten duela, ezta? Hau da, bertara hurbiltzen direnak parte hartzen dute, egoera bizi egiten dute, egoeraz jabetu egiten dira, eta aurrera begira edo, aldaketa, noraiteko aldaketa bat bultzatzen duela, ezta? Horreko zelan talde bateko argazkia. Eta, hau iso da, azken finean da, batzarra hurbiltzen zirenak egin zuten beraien bizipen personaletatik abiatuta, parte hartzea bultzatzen duen teknika batzuekin aplikatuta, azken finean egoeraz jabetu eta ekarpen batzuk eta egitea, egoera aldatzeko. Hori izan da, putxo bat azalduta, 2002an burutu genuen diseinu fasea nolako izan zen. Horretik ona, 2003tik aurrera, lehen esan bezala, 4 urtera begirako plan bat diseinatuta daukagu. Horrentxe azalduko dizuet, gutxi era, garapen fase horren erdibidean gaude eta azalduko dizuet, orain arteko egindakoaren laburpentso bat.
batetik sortutako egitura zen nolakoa den, eta bestetik egindako ekimen batzuen laburpentxo bat. Aipatzea egitura aldetik lantalde bat dagoela martxan, benke bere burua bateatuta dela herriko merkatari eta ostalarien lantaldea, eta beste batetik batzorde eragile bat, hau da, planaren batzar nagusia. Aipatzea hasieraten 3 lantalde sortzea aurreikusten genuela, baina momentuz bakarra dagoela martxan. Hasieraten aurreikusten genuen hezkuntzako lantalde bat osatzea, baina gero konturatu ginen herri mailan oso egituratuta daudela hizkuntza normalkuntzako proiektuak eta ez zeukala zentzurik lanak bikoiztea. Orduan hezkuntzako lantaldea sortu barik, jadanik martxan dagoen proiektu horretan guk Euskara Plan moduan parte hartzen dugu, ekimen zehatetan eta bien artean ezarrita dagoen elkarlanaren bidez. Baita ere aurreikusten genduen elkarteen lantaldea sortzea, esan duen bezala kultur, kirol eta aizi elkarteen lantaldea. Ezin izan genuen momentuz ezin izan dugu lortu, 3 saiakera egin ditugulako, baina momentuz elkartei dagokienez egiten duguna da udalaren kultur batzorde bitartez martxan ipintzen diren ekimenetan guk ere parte hartzen dugu eta lantalde osatu barik ekimen puntualetara mugatzen gara. Sortu dugun lantaldea, merkatari eta ostalarien lantaldea, guztegune lantalde osatu bazela sektore estrategiko bat delako, esparru oso zabala ukutzen duelako, jende askoren gana ailegatzen delako, eta lantalde horretan egin duguna izan da urtero gestio plana onartu, aurkeztu, denen artean adostu eta ekarpenak egin moldatu eta adostu, eta gero ise nolaiteko teorian edo dagoena praktikan ipintzeko nolako moldaketak eta azken finean beraien martxara moldatu plana, sektoreko plana. Hortik aparte bezalako ekimen puntualak ere burutzen dira eta hor aipatzekoa dira ezarri diren elkarlanak euskaltegiaren eta udalaren artean edo behargintza enplegu agentziarekin batera enpresa arloko ekimen posible batzuk edo aurrera ateratzeko eta batzorde eragilei dagokienez aipatzea dela planaren motorea edo talde nagusia, nolaiteko planaren aurpegia, ezta? Bertara ahalik eta batzorde anitzena sortzea da gure helburua eta horretan gaude etengabe, baina aipatzea batzorde hori osatzen dutenak direla diseinu fasean parte hartu zuten jende parte hartzen maila altuena edo ekarpen eta interes maila altuena erakutsi zuen jendea bertaratzen dela, eta gero baita adibidez hezkuntza sektoreko eragile diferenteak agertzen direla, ikasle, irakasle, guraso, merkatari eta ostalari, lehen epatu da merkatari lantaldeko ordezkariek ere agertzen dira bertara, euskalgintzako taldeak baita, AEK-ko euskaltegia, Ganoraz euskera taldea, eta gero esan duen bezala adin ezberdinetako jendea. Ahalik eta talde anitzena izateko eta aberastasun maila altuena emateko planari. Hori egitura aldetik. Ekimenen aldetik aipatuko ditu batzuk. Batetik, lehen aipatu bezala komunikazioari garrantzia emanez, erabaki genuen planari, euskera, herriko planak berrak abesti bat sortzea. Hau da, nolaiteko planaren referente izango dan produktu bat. Orduan, planak berak esan aldugu abesti bat daukala, sortu izenburukoa. Eta, hor daukasuna da, iazko abenduaren 19an egindako jaialdi baten aurkezpen kartela, eta, aipatzea hori, jaialdi horretan aurkeztu zela abestia bera, eta baita kuentatzea abestia bera CD formatoan daukagula salgai herriko komertzio diferentetan. Nik zalduzuk erosi biok euskeraz. Hau izan zen merkataritza arloko konpromiso kanpaina bat, hile bitan zehar lusatu zena. Ezen izan konpromiso kanpaina modu zehaz baten, hau da sinadura publikoekin edo eta barrekin, baizik ere izan zen ekimen bat nolaiteko
Euskara Plan eta merkataritza sektoren arteko elkar harreman bat ezartzeko lehenengo pauso bat. Horrek ere balio izan zigun sektoreko diagnostiko orokor bat egiteko, eta baita hurrengo urteari begira eta zeintzuk izan ziren hutsuneak identifikatu eta etorkizunari begira zei ekimen egin ahal ditugun edo ez jakiteko. Proiektu hau izan zen baita iazko jaietan egin genituen kartel batzuk institutoko HNP-tik ateratako geure berbategi proiektutik ateratako berba batzuk hartu eta beraiek publizitatzeko edo jakitera emateko kartel batzuk atera genituen eta amaitzeko beste ekimen bat jaialdi bat iazko iraian egin genuen jaialdi bat udako geldialdia eta gero plana berriro martxan dagoela eta erakusteko jaialdi bat Inbiu izenekoa, kasu honetan iazko izanez gero Inbiu 2003. Amaitzeko planaren balantzea alderdi positibo eta negatiboak ditu, baina aipatzeko gure ustez alderdi positiboak gehiago direla. Batez ere, mota honetako izaera parte hartzaile duen eta lehenengo proiektu izan delako herrian, eta 260 personak parte hartu dute bertan modu zuzenean, lehen duan bezala lan taldetara aurkeztu ziru batzarretara, aurkezpenak ideiak eta emanez eta horreri gehitu behazezki baita dinamizatzale taldeko jendea, orduan guztu dugu, parte hartzaletik nahiko positibo izan dela balantzea. Batzarretakoak oso modu positiboan baloratu izan dutela, prozesua bera. Aurrera begira, guztun dugu baikorrak izateko arrazioa ditugula, izan ere, hasieratetik diseinu fasetik bertatik nola herritarra beraiek parte hartu zuten, oinarri sendo bat ezarri dugula uste dugulako, aurrera begira planeko ekimen diferenteak martxan ipintzeko, eta amaitzeko aipatzea planaren motorra osatuta dukagula batzorde eragilearekin. Jende, aniztasuna maila bateko lortu dugula uste dugu, eta uste dugulako talde horrek nolaiteko egonkortasuna lortu duela eta aurrera begira bide baikorra edo ezarri duela uste dugulako. Eta besterik ez. Eskerrik asko Urtzi Barrenetxea. Esan bezala galderak gerorako utziko ditugu eta lehendabizi